Aberatsa izetiaren definizio desberdina emango leuke bakoitzak. Batzuntzat familia inguruen eukitia, beste batzuntzat berriz bankuen diru asko eukitia. Debago jendarren artean, herririk aberatsenak zeintzu dien galetzera etorrigaz bertako herrietara. Nun bizi dira aberatsenak, zein da herri bezala aberatsena, nun dauz fabrika gehien, ia zer dinoten? Aberastasuna? Bai. Hame pobretute gabit. Badakizu Debagoieneko herririk aberatsena zein dan? Idei, pez, nik esango nauen Atxabalta? Ostras. Ez da git, Atxabalta guztoko nago esatia, baina... Ez da git, Antzuola esangot, ez ez gauza esperot. Ez dakit, pues Arrasate mismo. Ez dakit. Mondra, segurenik. Eta segatik esaten duzu Arrasate? Zertan oinarritzen zaie? Ez dakit, bat ezati garren edo... Ez que ez dakit. Ez dako lako ideiak bez, eta haundixena igual. Eta barne produktu gordina zein dan badakitzu? Ez idei, pez, besta. Ez dakiz erantzun. Gutxi gorabehera? Gutxi gorabehera bai. Gutxi gorabehera bai. Eta badakizu gutxi gorabehera zelan kalkulatzen dan herri baten aberastasuna hori kontuen eukinda? Hola esateko jadetorten. Ikasi nagoen eskola, baina honek jadetorten. Hori ez dakiz eleiten dan. Kontuen hartuko bazen du, herri bateko aberastasuna, bertan sortzen dan aberastasuna kontuen eukinda, bai fabrikak, merkatalguneak eta holan, zein esango zeinuke dela Debagoienako herririk aberatsena? Debagoieneko, ez dakit. Ez que berez ni Debagoiena konjuntuen, la pentseta dute... Baina, bueno, Eskoitza? Atxabalta? Atxabalta. Hombre, volumenien, Arrasate, seguramente. Bai. Eta hartuko hasinu kontuen per capita, hau da, pertsonako, zein izango litzake? Arrasate zadostasunez, arrasate zangot. Claro, ja hartzen mozu kontutan herritar bakoitzeko ja zailagoa da. Normalien herri txikin hauetan igual erresago izaten da. Ez da, igual Atxabalta, Atxabaltako gero zizetia aberatsenak, Bai. Bengoak, Atxabaltakoak. Bai, Atxabaltakoak. Bai, personalidadian behintzet bai. Oñati? Ez dakit, batez igual baserriagatik edo landara guztiagatik igual zango nagoen bai Oñati aldala izen. Ez dakit. Hemen? Atxabaltan? Ez dakit. Eta lantoki gehien dauena, adibidez? Arrasate? Bai, fabrikagatik, nik uste Fagorrek mutatzen dagoela lan handiz eta danez fabrika osoa leku hori, nik uste Arrasate dela. Arrasate, bai. Bai, bueno, Atxabaltan bai inguruan badaz nahiko, baina ez dut uste izango da gehien daukona, ez dut uste. Utea, osea... Joder, Bergara igual. Zein uste duzu dela Debagoieneko herririk aberatsena? Mondrago. Bai. Bai, Mondrago. Eta fabrika gehien daukona, adibidez? Atxabalta. Eta zuen iritzi zer da aberatsa izetia? Bueno, daz, bi parte edo kontra maduzu partia diruana, zure lana zenbat irabazten duzun, gero kontra maduzu sentimental, familia, lagunak, eta olako gauzak. Eta zuek aberatsak saiela pentsetan duzue? Parte batekitik bai, nire familia eta nire lagunak asko espreziatzen dut. Baina, bai. Ni bai. Osa bai, diru aldetik, ez naz milionaria, obviamente, bezala zintzen hemen egongo, baina lagun aldetik eta bai. Dirua aparte nik uste igual lan ere moagatik, etxe bizitza asko, jendea bizidana, hainbat gauza kontuan hartuta, bai, horre gauzatanak. Eta askotan esaten dabe, diruak ez dagoela aberastasuna emoten, eta dirutik kanpora be aberatsa izen leikela. Ados hauz horrekin, ozer uste duzu? Bai, baina nik esatu diruak emutotzula puntu hori, bai postasuna eta olako gauz eta itxotzula aberatz gehiago. Eta zuk uste duzu zu aberatsa zarela? Dirua aldetik ez dago zentimorik, baina nik igual beste aldetik begira baina zela aberatsa. Osa daukot jendea inguruan mereziotena edo nirekin egotia eta nik uste baietz. Ez da, kriston dirutza pila eukitxe, ez da gizela esan. A ber, nietako izenlikena izen da, lan eitea bai, baina gero bizitza oso bat eukitxe, denpori eukitzeko zuetako, zure familixen dako, da lagunekin egoteko denporia baita. Osa, nire ustez
aberastasuna izan lehike, aberatzi izatea dirua aldetik, edo, ez dakit, bizitzan beste gauza importante batzuk badare, ez? Izan lehike. Eta zuretzat zer da aberatsa izatea? Aberatsa izatea, aldo aldetik, ona beste aldetik txarra. Hombre, diru kontutan, nire ustez, igual, soldata bat eukitzea edo irabazi batzuk eukitzea, sikera modu lasai baten bizitzeko mutotzuna. Ez dela egon bihar hilero, agobiauta, zertan, igual, zertan aurreztu eta zertan ez, igual, faktura bat ezin duzulako ordaindu da. Eta batzuk esaten dabe, aberastasuna badala bai, posik bizitzia, familia onduen eukitia, horrekin ados hauz? Bai. Askotan dirua bera baino askoz gehiago bolizua loko esak. Beste batzuk esaten dabe, diruak ez dauela postasuna emoten. Horrekin beha ados hauz? Bai, ez zango, postasuna zentzu batzutan igual lasaitasuna emuleik, baina postasuna, ez dola, postasuna asko ez dut uste moduta honek. Eta zu aberatsa zarela pentsetan duzu? Bai, momentutan bai. Diru asko dekonak, atxartek izten dugu. Ez da hori martxie. Eta aberatsa izatea zera, diru asko egitea, adibidez batzuk esaten dabe, posik bizitzia dela, aberatsa izatea. Hori, posik bizitzia, aberatsa izatea. Posik, ez da, aberatsa izatea. Aberatsa enaz, baina posik bizitzia.